Alternatiben herria ekimenaren aurkezpena eta hitzarmenaren sinadura ekitaldia eginda goizean Iruñako udaletxean. Iruñako historia hiriaren ibilbidea historian barna liburua 32 adituk eta historialarik baino gehiagok euskaraz idatzitako lehenbiziko liburua aurkeztu da goizean Iruñako udaletxean. Garesen ospatuko da larunbat honetan kanpoan diren Nafarren egunaren 30. edizioa udalerri aldatzen da urtero eta foru komunitatetik kanpo bizi diren Nafarrak batzeko aukera eskintzen du. Nafarroko Kirol eta Gazteri Institutoak laguntzen deialdi egin du bigarren urtez, Nafarroko toki erakundeek garatutako kiral instalazioen planetarako. Eskaerak gaurtik hasi eta ekainaren 27 bitarte aurkez daitezke. Euskara Abentura Euskal Herriko Ketzalbidea uztailan eginen da. 16 eta 17 urteko 100 gazte euskaldunek hartuko dute parte espedizioan, hoietako 22 Nafarroa garaikoak dira. Zuzenbidean lizentziatuak kontratatzeko deialdian euskeraren baremazioaren kontra bozkatu dute UPN, PSNek eta Ezkerrak. Alternatibarik ez dagoela, behin eta berriz esaten digute, baina guk oso argi dugu. Hemen bai, itotzen gaituen sistema honi aurre egiteko alternatiba baditugula. Bizitza burujabea eskubide osoz eraikitzeko asmoa dugu eta horretarako ezinbestekoa da kapitalismotik deskonektatzea. Eta horixe bera, azalerazteko Euskal Herriko Eskubide Sozialaren kartaren eskutik, haiek deituta Iruñean, ekainaren bian, alternatiben herria ekimena ospatuko dugu. Nafarroan ez gara zerotik hasi, Baionako eta Bilboko deialdien ondoren egiten dena eskalandiko hirugarren alternatiben herria da. Gaur egungo eredu sozial eta ekonomikoa gainditzeko proposamenak garatzea gure esku dago. Proposamen asko ditugu. Eta beste asko jorratzeko edo jorratzen hastea dagokigu. Hauetako asko ezagutzeko eta praktikan jartzeko aukera paregabea izango dugu ekainaren bian, herri justu, solidario eta desiragarriagoa eraikitzeko. Iruñako historia, hiriaren ibilbidea historian barna liburua aurkeztu du goizean Maider Beloki udaleko kultura eta hezkuntzako zinegotzi ordezkariak. 32 adituk eta historialari baino gehiagok euskaraz idatzitako lehenengoa da. Aurkezpenean egon dira liburuaren editoreak Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea eta historialaria Roldan Jimeno eta Iruñako udaleko kultura eta hezkuntzako alorreko teknikaria Iñaki Azkona. Nafarroko Gares herrian antolatuko da larunbat honetan ekainak bian kanpoan diren Nafarren 30. eguna. Urtero foru komunitatetik kanpo bizi diren Nafarra biltzeko aukere eskintzen duen ospakizuna. Ekitaldien programa, astearte goizean aurkeztu zuen prentsaurrekoan herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilaria Naoliok. Ondoan, Gareseko alkate Oian Mendo eta ospakizuna antolatzen duen Nafarroko Etxeen Federazio Nazionaleko lehendakari Iziar Ortiz de Urbina zituelarik. Ollo kontseilariak berretsi du Nafarroko gobernuak beste eskualde eta herrialde batzuetan finkatutako Nafarretxe eta zentroi ematen dien babesa. Halaber, kontseilariak gobernuak ospakizun honi ematen dion funtsezko laguntza aipatu du. Nafar herritarrek gure mugetatik at bizi diren Nafarrei eskaintzen dieten harrera ona, estimoa eta elkartasun irudikatzen baitu. Era berean Ana Ollok aurtengo ospakizuna egingo den herria aipatu du. Gares leku historikoa inon alakorik izatekotan Europatik datozen Donejakue bideko ibilbide desberdinen arteko giltzarrizko bateragunea eta maila goreneko multzo artistikoa. Adierazi duenez topaketa honetan, estatuko geografia osoan zehar, sakabanatuta dauden Nafarretxen ordezkariak biltzea espero da. Kantabria, Burgos, Bilbo, Barakaldo, Arrasate, Gasteiz, Logroño, Zaragoza, Valladolid, Madrid, Barcelona eta Valencia. Hoientzat guztientzat ekitaldi sorta zabala prestatu da bezperatik hasita. Izan ere, ostiralean ekainak bata, bisita gidatua antolatuko da herrian zehar eta ekitaldien aurkezpena udaletxean.
Emilio Arrieta abesbatzaren emanaldi batez eta Nafar Etxeen Federazioak herriari eskainiko dion omenaldiarekin. Kanpoan diren Nafarren 30. eguneko ekitaldiak larun batean abiatuko dira, ekainak bian. 11 eta laurdenetik aintzinera bizita gidatuen hasierarekin eta Julian Mena plazan agintari egingo zaien ongi etorriarekin. 12 laurden gutxitan erraldoi eta buru handien kale jira egingo da Done Jakueren elizaraino eta bertan meza kantatua eginen da 12tik aurrera. Ordu batak laurden gutxitan Done Jakueren omenezko aurora egingo da Elizako atarian Garesko Done Jakueko euroren elkarteren eskutik. Gainera, eguerdiko 12tan bizita gidatu eginen da herriko interes turistiko handieko lekuetan zehar. Ordu batetan txupinazoa jaurti eta maiketakoa hasiko da Julian Mena plazan. Udaletxeko bazar aretoan ordu batak eta laurdenetan egingo den harrera ofizialaren ondoren, laia laisterketa erakustaldi eginen da Nafar laiariak taldearen eskutik baita zanpantzarrak ere izango dira. Ordu biterritan herri bazkaria hasiko da San Mariain udal pilotalekuan orkesta digital taldearen animazioarekin. Lauterritatik aurrera ekitaldiak 7tan bukatuko dira. Ospakizun honek Nafarroko gobernuak emandako 20.000 euroko diru laguntza du. Gareseño hurbilduko direnen joan etorriak naiz emanaldi artistikoak eta antolaketa gastua finantzatzeko. Kanpoan dauden Nafarren eguna 1989tik ospatzen da, beraz, aurtengo topaketarekin 30. Urte urrena beteko du. Udalerri zaldatzen da urtero eta 2017an herriberako kaskanterrian antolatu zen. Orain arte foru komunitatetik at bizi diren Nafarrak honako tokia hauetan bildu dira. Korellan bi aldiz, Lizarra, Herriberri, Zangoza, Tutera, Iruña, Elizondo, Biana, Irunberri, Azkoien, Erronkari, Tafalla, Lodosa, Agoiz, Los Arcos, Otsagabia, Milagro, Auritz, Fitero, Argedas, Artaxoa, Funes, Ultzama, Mendabia, Izaban, Dosilla, Lekunberri eta Kaskante. Nafarroko Kirolaren eta Gazteriaren Institutuak 30.000 euroko laguntza deialdia onartu du toki erakundek kirol instalazioen plana egiteagatik sortutako gastuak parzialki ordaintzeko. Eskaerak gaurtik hasi eta ekainaren 27 bitarte aurkez daitezke. Deialdia atzo argitaratu zen Nafarroko aldizkari ofizialean eta bertan protokolo bat ezartzen da instalazioen eta jardueren planak egiteko. Hiru fase ditu, lehenengoan egoera errealari buruzko datuak jaso behar dira, hots, instalazio bakoitzaren mantentzerako azken 5 urteetan jarritako aurrekontuaren zerrenda. Denboraldi horretan instalazio bakoitzan egindako jarduera errealak. Kirol instalazio bakoitzaren konserbazio egoeraren deskribapena eta eragin eremuko hirigintza planoa, instalazioen eta ikastetxe kokapen eta guzti. Era berean, bigarren fasea jardueren programazioari eta plangintzari buruzkoa da, eta ondorengoak sartzen dira. Datozen urteetan garatu nahi diren etorkizuneko jardueren analisia, toki erakunde eskatzaileak datozen 5 urteetan burutu nahi dituen jarduera fisikoen eta kirol jardueren plana eta programa. Garatu nahi den antolakuntza eredua eta egindako jarduera planerako datozen urteetan jarriko den aurrekontuaren balioespena. Hirugarren fasean berriz funtzionamentu planaren analisi eta diseinua burutuko dira, alegia dauden instalazioek dituzten edukiera eta aukeren azterketa eta balorazioa. Kirol espazioetan defizitak hautatzea, hoiek estaltzeko analisia eta instalazioen plana egitea atzemandeko premien eta biztanleriaren etorkizuneko prospektiben arabera. Ez dute diru laguntzarik izango ezarritako protokoloa osatzen ez duten kirol instalazioek planek eta Nafarroko Kirol Gazteriako garapen estrategiko azpegitura eta baliabideen kudeaketako zuzendari ordetzako langile teknikoek onartutakoek. Laguntza eskaerak Nafarroko Kirol eta Gazteriaren Institutuko erregistroan aurkeztuko dira, Arrieta kalea 25 Iruñan. Legeak ezarritako edozein aurkezpen tokitan edo erregistro orokor elektronikoan. Halaber eskaeraz,
Eskaerak postaz aurkeztu ahal izango dira. Kasu horretan interesatuak dagokion frogagirirekin egiaztatu beharko du posta bulegoan bidalitako eguna eta egun berean proposamena bidali duela iragarri beharko dio diru laguntzaren organo kudeatzaileari, telefaxez edo telegramaz, edo helbide honetara emaila bidalita. infraestructuras.deportivas@navarra.es helbidera. Euskara Abentura Euskal Herriko Ketzalbidea uztailan eginen da. 16 eta 17 urteko 100 gazte euskaldunek hartuko dute parte espedizioan. Hoietako 22 Nafarroa garaikoak. Euskararen erabilera sustatzea eta ingurumenarekiko errespetua edo genero berdintasuna bezalako balore positiboak zabaltze dira ekimenaren helburuak. 100 gazte 7 herrialdetakoak zein diasporakoak espedizio batean parte hartuko dute uztailaren 1-tik 30 bitartean. Mauletik abiatu eta Getxon amaituko duen espedizio oinez garatuko da, Donejakue bideak jarraituz. Egun bakoitzean ekintza desberdinak burutuko dira, museoak bizitatu, hitzaldiak, tailerrak, kirol txapelketak, eztabaidak, astronomia hitzaldiak eta bar. Aurten lehen aldiz Euskara Abentura elkarteak antolatu duen espedizio honetan parte hartzeko gazteek lan bat eta motivazio gutuna prestatu behar izan dute, emaniko gai batzuen inguruan. Euskararen erabilera sustatzea eta ekologia edo genero berdintasuna bezalako balore positiboak zabaltzea dira ekimenaren helburuak. Antolatzaileek diotenez, Euskara Abentura elkarteak hasieratik markatutako helburura gerturatzea lortu du Euskal Herriko eskualde bakoitzeko biztanleriaren araberako gazten presentzia espedizioan bermatzea. Talde Abentura zale honen baitan Euskal Herriko probintzia guztietako eta diasporako ordezkariak egongo dira. Euskalduntasun eta euskalki ezberdinak batuz. Taldearen gehiengoa 45% bizkaitarra izango da, 22% nafarra. 18% gipuzkoatik etorriko da. 11% jatorri araberrakoa, diasporako bi gaztek hartuko dute parte eta Xuberoa Lapurdi eta be Nafarrotik gazte bana etorriko da. Eskualde euskaldunetatik datozen gazteak izango dira, baita zonalde ezain euskaldunetakoak eta Atlantikoaz bestaldekoak ere, azken hauek Washingtongoak eta Patagoniakoak hain zuzen ere. Zuzenbidean lizentziatuak kontratatzeko deialdia egin zuen publiko Iruñako udalak maiatzaren 2 eta euskara baloratzen zen bertan, orain baina baremazio horren kontra egin dute UPN, PSN eta Ezkerrak, hain zuzen Iruñako udalaren presidentetza batzordearen bozketan. Deklarazioa onartu dute hiru talde hoiek organ horretan 6 boto batzen baituzte. Bitartean, Arantzadi eta Geroa Bai 3 boto abstenitu egin dira. EH Bildu izan da kontrako botoa eman duen bakarra. Zerua tarteka lainotxo egongo da, noizbehinka zaparrada trumoitxoak bota ditzake arratsaldean. Egunaren hasieran haize aldakor ibiliko da, goiza aurrera joan ala iparraldetik finkatu eta indartu egingo da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, maksima gutxi edo nahiko igoko dira. Asteazkenean zerua lainotxo agertuko da, tarteka oso lainotxo, zaparrada txiki ertaina botako ditu, zenbait tokitan trumoitxoak izan daitezke. Norabide aldakorreko haize aula ibiliko da eta arratsaldean iparra osagaitik aul finkatuz joango da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo maksimoak gutxi jaitsiko dira. Alternatiben herria ekimenaren aurkezpena eta hitzarmenaren sinadura ekitaldia eginda goizean Iruñako udaletxean. Iruñako historioa, hiriaren ibilbidea historian barna liburua, 32 adituk eta historialarik baino gehiago euskaraz idatzitako lehenbiziko liburua aurkeztu da goizean Iruñako udaletxean.
Garesen ospatuko da larunbat honetan kanpoan diren Nafarren egunaren 30. edizioa. Udalerriz aldatzen da urtero eta foru komunitatetik kanpo bizi diren Nafarrak batzeko aukera eskaintzen du. Nafarroko Kirol eta Gazteri Institutoak laguntzen deialdi egin du 2. urtez. Nafarroko toki erakundeek garatutako kiral instalazioen planetarako. Eskaerak gaurtik hasi eta ekainaren 27 bitarte aurkez daitezke. Euskara Abentura Euskal Herriko Ketzalbidea uztailan eginen da. 16 eta 17 urteko 100 gazte euskaldunek hartuko dute parte espedizioan, hoietako 22 Nafarroa garaikoak dira. Zuzenbidean lizentziatuak kontratatzeko deialdian euskeraren baremazioaren kontra bozkatu dute UPN, PSNek eta Ezkerrak. Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka oberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.